Kerman eta eguraldia. Hau eguraldia aldakorra. Lehen goizean egundoko eguraldia eta dana Oskarbit orain euria hasi du. Eta ni aterkirik gabe. Zer zabiltza gizona? Ederra zaude plastiko eskopoltzan buruan duzula. Bai, eske euria hasi du eta ez daukat aterkirik. Eurie? Baina zirimiria, baino ez duari. Eta lasai gainera, orain atertu du eta. Benetan, atertu da. Baina, zu zara Ana Urrutia, ETV-koa. Lurte askotarako, Guapa. Zure ustez, laster hasiko du berotzen? Ez kezkatu, temperaturak igoko dira. Subjekturik ez izanagatik ere, euria ari du edota euria hasi du esango dugu euskaraz. Gauza bera gertatzen da atertu aditzarekin ere. Atertu egin duela esango dugu. Kontuz horren bestez, euria ari da bezalako moldeekin. Ez baitira zuzenak. Zuk asko dakizu eguraldiari buruz, Nun ikasi zenuen eguraldia iragartzera? Euskal Telebistan, Andoni Aizpuruk irakatzi zidan, baina, surflaria naizenez, borrazka beti da ni gustuko izan ditut. Aizu, oraintxe konturatu nahi, zu ere euskalduna zara. Bai. Eske, nik beti telebistan ikusi zaitut, gazteleraz hitz egiten. Normala da, ETV-bin beti gazteleraz, baina euskalduna naiz, zu bezala. Eta nun ikasi zenuen euskaraz hitz egitera? Euskal Telebistan, Andoni Aizpuru eta garai bateko bertatik bertarako bere taldearekin, ilusio handia neukan euskaraz ikasteko, eta zuk egiten duzu bezala, lotza alde batera utzi nuen mintza praktikarako. Hori da Kermanen sekretuetako bat. Hori da, Kermanen sekretua, mintza laguna topatzea. Eta zu zer nola zabiltza, Kerman? Bueno, ni orain hazinez guztia nahazte. Daukat burua kantauri aldeko eguraldia bezala. Zerbait egiten hasi eta zerbait egiten ikasi esaten dugu euskaraz. Euskara ikasten hasi naiz. Euskaraz hitz egiten ikasi dut. Eguraldia iragartzen irakatsi didate. Baztertzekoak izango dira hortaz, ikastera hasi edota hitz egitera ikasi. Berriz ere hasiko du euria, Eta haize zakarra altxatu du, goazen babestera. Kerman, lasai, eguraldiko emakumerekin zaude. Bai, egia da, aztu egiten zait. Ana, zu egunero zatoz ondartzara ibiltzera, ez? Noiz hasi zinen egunero ondartzara etortzen? Egunero bakiora bizitzera etorri nintzenetik. Eta, zuk surf egiten duzu, ezta? Noiz ikasi zenuen surf egitera? 11 urterekin hasi nintzen olatuekin borrokan, etxean 5 surftaula zeuden, nire 5 anaienak, eta noski, arraroa izango zen, ni surfean ez aiatzea, ezta? Bai, arraro. Aizu, eta zuk uste duzu nik surf egin dezakedala? Surflari planta ikaragarria daukazu, eta berehala ikasiko duzu. Surflari planta, benetan? Orduan niretzat, atertu egin du, berotu egin du, eta eguzki ateratu, eta baitu. Erromako zubia ere. Bai, otxadarra. Gaur eguraldi kontuak izan dituzte izpide, Kermanek eta Ana Urrutiak. Eta honelako esaldiak bota dituzte. Euria ari du, atertu egin du, edota haize zakarra altxatu du. Gogoan izan, subjektu ezagunik ez izan arren, honelako formulak erabiliko ditugula. Eta gauza bera gertatzen da, elurrarekin edo kaskabarrarekin. Elurra ari du, edota kaskabarra bota du. Bestalde, euskara ikasten noiz hasi ziren kontatu diote elkarri. Gogoan izan, zerbait ikasten hasten garela, edo zerbait egiten erakusten digutela. Beraz, gaizki egongo dira, hitz egitera hasi nintzen bezalako esaldiak. Eta zuek ere, euskaraz hitz egiten ondo ikasteko, badakizu zer egin behar duzuen, honekin edo harekin, baina egin.